Grabatzen ari garen unean gaueko 11:47 minutu igaro diren honetan, Atletico Madrilek eta Real Madrilek Metropolitano futbol zelaian jokatu duten txapeldunen ligako final zortzirenetako itzuliko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Real Madrid sailkatu da final aurdenetara eta honen beste zuriek Arsenalen aurka jokatuko dute. 2-4 irabazi dute penaltietan, baina partidan 80 minutuetan zehar Atletico Madrid nagusitu da 1-0 emaitzarekin. Gogoratuko dugu, ligan 2-2 oso bestelako emaitzak izan zituztela, batetik Atletico Madrilek galdu egin zuen Getafen 2-1, eta Real Madrilek Bernabeun irabazi egin zion Rayo Vallecanori 2-1 hauek ere. Beraz, bi entrenatzaileek logikoa den moduan gaurko norgehiagokarako jokalari onenak gorde dituzte eta Simeonek 4-4-2 bere ohiko sistemarekin honako 11 honen aldeko apustua egin du. Oblak izan da tepean, Marcos Llorentek jokatu du eskuin hegaletik atzealdean, Reinildok ezker hegaletik, Jimenez eta Lenglet izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian De Paul eta Pablo Barrios izan dira, hegaletan Giuliano eskuin aldetik eta Gallagher ezker aldetik, eta goian Griezmann eta Julián Álvarez. Real Madrilek 4-2-1 sistema erabili du, Courtois izan da tepean, lauko lerroan atzealdean Fede Valverde jokatu du eskuin hegaletik, Ferlanmendik ezker hegaletik, Rudiger eta Asensio izan dira atzealdearen erdialdean, Tchouaménik eta Modricek osatu dute euskarri bikoitza, Bellingham erdipuntantzela, eta goian Rodrigo jokatu du eskuin aldetik, Viniciusek ezker aldetik eta goian Kylian Mbappé izan da. Beno, gauzak Atletico Madrilentzat ezin hobeto hasi dira izan ere, 37. segunduan jada lehen gola sartu du talde madrilarra, kasu honetan Gallagher izan da golegilea, Real Madrilek gaizki defenditatutako jokaldi batean, Marcos Llorentek erdirak eta ona ipini dio jokalari britainiarrari eta ahoko zuloan geratu zaio Thibaut Courtoisaren aurrean, eta Thibaut Courtois berak ere ez du ezertxo ere egiterik izan, esan bezala gauzak ezin hobeto hasi dira Atletico Madrilentzat, eta lehen zatian Real Madrilen eroia Thibaut Courtois izan dela esan behar da. Izan ere zuriek ez dute inolako proposamenik erakutsi, aurrean oso Camus, Vinicius ezin izkin eginaz, Kylian Mbappé ere ezin zulorik bilatu, Fede Valverde ere ikeragarri sufritzen ikusten genuen eskuinalde horretatik Gallagherrekin, eta Gallagherrek sekulako lehenengo zatia egin du, gola sartzeaz gain gerora ere lasterkaldi ikeragarriak egin ditu, baloi asko berreskuratu ditu, eta Atletico Madrilen une oroko jokalari garrantzitsuenetako bat izan da lehen zati horretan Conor Gallagher. Eta gainera lehenengo zatian ere Atletico Madrilek asko estutu du, Real Madrid atzealdean arazo ikaragarriekin zegoen Txamartingo taldea, esango nuke erasoan oso zur jokatzen ari zirela batez ere atzealdean zituzten arazoengatik, esan bezala ez Rodrigo, ez Vinicius, ez Mbappé lehenengo zatian ez ditugu ikusi ere egin hauek, eta hori benetan gauza harrigarria da eta gutxitan gertatzen den horietakoa, eta Carlo Ancelotik nabaria zen kanporak eta aurrera atera nahi bat zuen, aldaketak egin behar zituela, izan ere ez baitzen Real Madrid etzela aukerak sortzen ari, baizik eta Atletico de Madrid behin eta berriz ari zen aukerak sortzen, eta ez dugu esan, baina epailea gaurko norgehiagoka honetan Simon Martxiniak epaile klasikoa izan da, poloniarra, klasikoa esaten dute txapeldunen ligan jada aski ezaguna delako Martxiniak jauna, eta gaurkoan ere Wanda Metropolitano bera izan da epaile jauna. Lehen zatia horrelaxe amaitu da, 1-0 emaitzarekin, esan dugun bezala Real Madrilen Tchouaméni, Jude Bellingham bera ere, momentu batzuetan ikusi du ez zuen lasterka ere egiten, Jude Bellinghamek ez dakit arazo fisikoren bat edo izango zuen, ez zuen izango, noski bigarren zati osoa jokatu baitu eta luzapena ere, baina lehenengo zatian oso desagertuta ikusi dugu, normalean ikusten diogun intentsitate horretatik oso urrun,
eta lehen zatia benetan Atletico Madrilena izan da nabarmen, askoz ere intentsitate gehiago sartu dio norgehiagokari, Real Madrid askoz ere erreserbatuago ibili dela esango genuke, kontraerasoetan eta Julianok sekulako arriskua sortu du naiz eta area apenas zapaldu duen jokalari argentinarrak, baina bigarren zatian nabaria zen zerbait aldatu beharra zeukala Antxelotiren taldeak, eta 55. minutura arte Atletico Madrilek berdin jarraitu du, baina esan daiteke 55. minutuan jada gasolina apur bat gastatu zaiela Simeoneren jada, esate baterako Clement Lenglet lehen zatia ikeragarria egin duen jokalaria etzen hainbeste irteten, Depolek ere lehen zati ikeragarria egin du, oso lehen zati ona, Depol izan da gainera Galagerri pasea eman diona edo, eta Depolek ere lehen zati oso ona egin du, baloia iristen zitzaio makoitzean arriskua sortuz Barrios ere duin ibili da, baina jada bigarren zatian jokalari hauei guztei logikoa den moduan gasolina ere joan egin zaie, eta jada partida momentu kritiko batean sartu da, non kontraeraso bakoitza oso arriskutsua zen, Real Madrid ere pixkanaka estutzen hasi da, lehen zatian bat ere presentziarik izan ez duen Fede Valverde eta atzealdean gainera sufritu duena, bigarren zatian beste irudi batekin ikusi dugu, azken finean askoz ere erasokorrago, alboko marra ere tarteka bilatzen jokalari uruguaitarra, eta horren ondorioz Real Madridek apur bat aurrera egin du, naiz eta esan bezala Viniciusek eta Mbappek bi jokalari oso garrantzitsuk agertu gabe jarraitzen zuten. 75. minutuan aldaketa bikoitza egin du. Kasu honetan Tchouaméni eta Luka Modric kendu ditu, Tchouaméniren norgehiagoka esan dugu eskasa izan da, zelai erdi horretan ez du bat ere sendotasunik erakutsi, goitik zetozen goiko jokoko baloi guztiak ia Atletico Madridek irabazi ditu, eta askotan Tchouaméniren errua ere izan da hori. Antxeloti behin eta berriz bronka botatzen aritu zaio, eta ez dago gune honean, eta ondorioz Antxelotik aldatzea erabaki du, Lucas Vázquez irten da, eta horrek aldaketa bat ekarri du, kasu honetan Lucas Vázquezek eskuin egaletik jokatu duelako atzealdean, eta Fede Valverde horrek ondorioz zelai erdira pasa delako, eta horrek Real Madrid bide emango zion behar bada zelai erdian beste jokalari erasokorrago bat, eta behar bada fisikoago bat ere edukitzeko Fede Valverderekin, eta Luka Modricen aldaketa logikoa izan da, azkenean gaurkoan titular jokatu du, ez genuen espero, zalantzak bazeuden, Kamavinga, Modric nor sartuko ote zuen, azkenerako esperientziaren aldeko autua egin du entrenatzaile italiarrak, eta partida ona jokatu du, naiz eta ez den askotan agertu Modric, eta Kamavinga atera da. Lucas Vázquez eta Kamavingaren norgehiagokak nahiko diskretuak izan dira, esan bezpata eta ez bestea ez ditugu bere mailarik onenean ikusi, baina, behintzat Madrili emaitza mantentzeko edo balio izan diote, eta Atletico Madrid esan dugu jada pixkanaka gasolina jeisten ari zitzaiola Simeoneren taldeari, jada askoz ere atzerago sartuago zeuden, askoz ere konservadoreago, jada Griezmann, gaurkoan ere desagertuta ibili da Griezmann eta Juliani etzaizki egin beste baloi iritsi, eta 70. minutuan Real Madridek urrezko aukera izan du, Kylian Mbappe lehen zatian esan dugu ez dugula ikusi, bada bigarren zatian 3 metro utzi dizkio une batean Clement Lengletek, 3 metro besterik ez, frantziarrak baloia hartu du, aurrera egin, eta Lenglet eta Jimenez biak batera barnekaldera sekulako erregatea eginda, gainditu egin ditu, Lengletek penaltia egin dio, penalti argia, eta Viniciusek gora bota du. Esan, nik pertsonalki Mbapperi utziko nioke penalti hau jaurtitzen, badakit, Antxelotik denboraldi hasieran ere esan zuela Vinicius dela Real Madrilen penalti jaurtitzaile ofiziala, baina esango nuke Vinicius alako presioetan oraindikan ere ez dagoela jokatzeko, eragin handia dauka beregan egiten dizkioten irainek, zelaian jasotzen duen tratuak, eta iruditzen zait beretzako etzela une honetan penaltia jaurtitzeko kontu zeruetara bidali du Viniciusek, eta ondorioz Atletico Madrilek bizitzarekin jarraitzen zuen, eta 79. minutuan Rodrigo kendu du Brahimen ordez,
Rodrigo behar bada Real Madriden lehen zatian jokalaririk onena izan da, ez izkin egiteko izan duen gaitasunagatik, baina bai defentsan eta lapurtu dituen baloiekin, eta Brahim atera da, eta bai, Brahimek eskuinalde horretatik behar bada nahiko desagertuta ikusi du, batez ere Atletico Madrilek oso sendo defenditu duelako. 82. minutuan Mendik min hartu du, Fran García atera da, Mendik, honek ere ez du norgehiagoka ona egin, Juliano askotan sartu zaio ezkerralde horretatik barkatu, eta bai, Mendik ez du partida hona egin, azkenerako min hartuta atera da, eta Fran García, mantendu du. Simeonek 85. minutuan Gallagher kendu eta Lino atera du, Gallagherrek esan dugu, partida sekulako egin duela, batez ere lehen zatian, bigarren zatian pixkanaka itzaltzen joan da eta ondorio Simeonek kendu egin du. Linoren partida nahiko diskretua izan da, ez da asko agertu, erasoan ere Atletico Madrilek luzapenean eta Linoren egaletik ez du asko jokatu. Griezmann kendu du 89. baita Juliano ere, Griezmann esan dugu, oso desagertuta, eta Juliano berriz oso parte hartzaile bizi, baina bigarren zatian jada gasolina gastatuta, eta Correa eta Sorloz atera dira, eta horren ondorioz Julian apur bat ezkerralde horretara sartu du apur bat jaitsiz, eta bai Correa eta bai Sorlozek arriskua sortu dute, baina inolako arrakastari gabe, eta luzapena jokatzeko De Paul kendu du jada min hartuta, sekulako partida egin du, sekulako esfortzua, sekulako sakrifizioa gaurkoan Rodrigo De Paulek, bai zelai erdian, bai erasoan, bai atzera bueltan atzealdeari lagunduz ikeragarria. Eta Nahuel Molina atera du, hau eskuinaldean ipini da, eta horrek Marcos Llorente erdialdera eraman du. Molinak arazo handirik ere ez du izan, beldurra bat zegoen, Viniciusekin nola moldatuko zen, baina nahiko ongi mantendu du, eta luzapenera iritsi dira. 81. minutuan Lenglet atera du Lenormanen ordez, Lengletek esan dugu, partida handia, baina jada nekatuta zegoen hau ere, Lenormanek ere mantendu du, atea bederen utzik, eta luzapenean Atletico Madrilek izan ditu, bere aukerak, esango nuke, bigarren zatian ere, baina ez ditu baliatu, baina ez jada askoz ere kontserbadoreago ikusi ditugu taldeak, Reinildo ere minartuta, azpiliko eta atera da, Reinildo, egin ditu lasterkaldi batzuk ezkerregal horretatik, orokorrean Rodrigok ere ez dizkio burua uste handirik sortu, eta ongi. Eta Cesar azpilikuetak ere mantendu du. Atea utzik hori zen azkenean Atletico Madrilen xedea, lehen zatia amaitu da, bigarren zatian ere antzeko moduan joan dira gauzak. Vinicius kendu du Endrik ateratzeko, Vinicius penaltia utxe egin du, orokorrean ez da asko agertu, eta hobekiago ikusi du Antxelotik, eta logika guztiarekin esango nuke ja penaltiak ateioka zeuden, eta Endriken aldeko apustua egin du, eta penaltietan iritsi da polemika. Gaurkoan ere polemika, Real Madrilen norgehiagokan, izan ere Martxiniakek Marcos Llorenteren penaltian, laugarren penaltian hain zuzen ere, ez Marcos Llorente neuke Julian Alvarezen penaltian, irriste egin du Julianek, esan du ezkerrankarekin ere ukitu duela, hau da, bi aldiz ukitu duela, eta ondorioz balio gabe utzi du penaltian. Nik ez dut ezertxo ere ikusi, iruditzen zait nahiko eskandalosoa izan dela hori, eta ea urrengo egunetan zer gertatzen den, zer argitzen diguten, baina soka luzea, berriro diot, soka luzea ekarriko duen jokaldia izan da huxe, Nik uste ez diola, beste oinarekin eman, inondik inora ere, eta 5 eta 3 irabazi du Real Madrid, 4 eta 3 harkatu, baina iruditzen zaitor polemika egon dela. Kontu txamartingoak sailkatu dira, beste behin ere, Atletico Madridek Real Madrid txapeldunen ligan ondorioz irabazi ezin jarraitzen du. Hauxe, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartan ongi izan agur.